babarruna landatu behar ditun lurren, eta behai utziko ju. Gure makinatxo honekin horri botako dialeat eta landatu ingo ditu babarrunak. Urtero egiten dezun ekintza da, ume desente etortzen dira, ez dakit umeek nola hartzen duten ekintza hau, nola moldatzen dien? Gustoa etortzen die. Etorri gozo gustoa egiten die, eta gero pentsatzen dut baita fijatuko diela bakoitze bota eta botokin nola etortzen dien alek eta abar. Pentsatzen dut eguraldiak ere eragina izango dura babarrun ona hobea txarragoa ateratzeko momentuan. Bai, asko. Egualdik esan nahi du asko. Batetio, hasieratio, behar do ona izatea, etortzeko eta abar, eta gero egiten nahi den garaiene, egualdi honak asko kausatzen dio. Lehorte handia jotzen malin badau, asko zehatzen da, kastiga egiten da. Eta egualdi zea xamarra balin bada, bero horrein ditu urte batzutan, bero handi batzuk, oiko zotxarrati ezati. Loran da harrapatzen bali ditu, lorea dana egiten dio, bota egiten do lorea, lurrea botatzen do, erra egiten do eta bota egiten do. Eta lekeare hola oso handi ez balin badauke, holako batek harrapatzen balin badau, baita lekatxiki ere, dana alperri galtzen do, eta karo, gero ez do baliarrek. Zerta etorri zate? Babarrunak lantza eta kantatzea. Babarrun kanta. Eta zerra lehenengo aldia landatu behar dezuena? Bai. Ez ez oinoz landatu? Ez, hau lehenengo aldia. Eta bakizuen nola landatzen dian babarrunak? Bueno, lehenengo aldia da eta ez asko. Hemen ikusten dugu instrumentu bat, daukatela babarruna bertatiken botatzeko, lurrazpin sartzeko. Ensaiatu dezue? Ez. Bai. Bueno, eta zer babarrunak guztat altzaizkizue jateko? Bai, nahi ez. Ez? Ez. Jateko lehenengo landatu inbardia, lasategue? Egia da. Eta bueno, babarrunan kanta, abestuko diguzue pixkat? Bai. Bade. Hautatutako hasia partak sartzen ditugu lurrean, babarrun lekak ateratzeko, gero parda muturrean. Eguzkia